Sukaldaritzan batzuetan nasketa bereziak egiten ditugu. Eiderrek eta Iskanderrek ere nasketa bitxia egin dute, ilustrazioa eta igeriketa nahaztu dituzte. Nola demontre egingo dute, uretan sartu eta bertan marraztu? Kuadernoak hanketan jarri eta hegatzen moduan erabili? Berehala jakingo dugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri Bikote, zer moduz? Ondo. Ondo? Zukaldatzeko prest? Bai. Bueno, hemen igerilaria, Iskander eta Eider ilustratzailea. Zukaldian gu nasketa berezi egite ditugu. Zuek nasketa berezi xamarra indezu, ez da? Bai. Bai, gure bi munduak ekartu ditugu. Bai, igeriketa eta ilustrazioa. Nola elkartu dituzu hauek? Ba, erabaki genulako hori zala egin nuena. Berak igerik nahi zuen, marraztu eta esan genuen babia bat erengo dugu. Eta bizita honetan, goguakin eta fundamentuakin, zer gauza alda elkartu eta hoize lortu dezue. Bueno, eta zuk igeri, gaina trabesia luzeak itituzu, nondik noa, ezin da indezun luzeena? Indoan luzeena da Jerseyko irla, Inglaterra eta Frantzia artean dauen irlari, buelta osoa emon, 38 kilometro. Benetan? Eta simurtuko izan earki oze. Bai, hotxa zegoen, ure hotxa. Hotza hura, ez da? 13 gradutan egon zen. Ai, ama, eta neoprenua eta hundit ja? Neopreno barik. Gabe! Bueno, guantxe kontatuko zuhori dana nolaitezun, eta zu, ibiltzea normale ilustrazioak iten umentzako. Proiektu honetan ebai umentzako Bai, umentzako, umeen gandik hasita, gero marrazkia gustatzen zaion edo norentzako. Bueno, gut arte. Bueno, lagunak, gaur kokoak proiektua ezagutuko deu, eta aldi berian Sukaldian inberko deu, ez da? Bai. Adi lagunak zaio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Bikote, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noe biliko gean, oiarra hoiteko garaian, ilarren kremakin, bale? Ingo deuna da, oiarra garbitu, lomito katea, gero irinetik pasa, arrautzetik pasa, eta prejitu, simple. Baina horre ingo jogu oetxo bat, ilarrena. Krema iteko, ingo deuna da, tipulinak gurinetan goxatu, behin goxatuta daudenean, ilarrak berta botako ditugu, eta salda pixkatekin egosi. Hoi egosita daunean, birrinduko deu, iragatzi, txukun jarri, gatzan puntua, eta horrekin ingo deu, plateran oia. Hoi bat ingo jau, hilarran kremana, gero jarriko deu miarraia gainean errebosauta, eta horre itxaski batzu botako izki jau. Itxaskiak, kasu honetan hemen muskulua dazkau, txirlak, baitare olarrua, eta langostino batzuk. Ingo deuna dena txukun jarri, bai, muskuluak eta txirlak vaporen bezala sartaian iriki, gero ondon jartzeko platerian lagungarri, haueken moztu, plantxatikan pasa, onduan jarri, eta horiek bai zurituko ditugu, txukun garbitu, bustan hau txingo jau, baina gainuntzekoa erritin moztuta garbituta, salteatuko dugu batzu pixkatekin, eta horiek platerian lagungarri jarriko ditugu. Ados? Bueno, bertxua botata geho, lanian jarri behar geha. Nik, kungo naiz, oiarra garbitzen, eta zuetako batek, bitu, muskulu hauek bizarrakin etortzeia. Eta bizarrak ez zaizkio gustatzen jateko. Orduan inbierdiena garbitu. Eta atea berda, hola. Hola osoikan ateatzea eta barruan ez da hili gelditzen. Eta gero, hemen dakat nanaxa, eta nanaxakin garbituko deu eta txukun jarriko deu. Bitako batek, hau inbiar du, eta bestiak tipula zuritu. Zue banatu lanak. Zugori? Ba, ik bestia. Zera zurit, Hori ingo deuna da gurinetan potxatu. Laukitxotan ingo deu, baina ez da intxikila behar, zakero birrindu ingo deu. Zer ez da okuidoikan, bale? Venga, hoi zuen kontu eta ni esan dakua. Ni hasiko naiz oiarra garbitzen. Kentzen dutxete kanpoko asala edo? Bai, kanpokoak kendu, baina berde pixka lagatzen basure ez da okuidoikan, bale? Venga, geho hor dakazue azpin organikoa botatzeko, eta hemen jungo gea, ilarren krema iten,
eta zuei garbitzen joan, da jungo hemen txerreki txarrak. Nora botakotaz, nik bizarrak? Beitu, emango zu tontxitxo bat, Botatxo bat, ematuz. hemen, eta zaborrak eta honea botatzen joan, bale? Ba, lanak banatuta daude, eta guain mingaina eman berdio, eta lan egin aldi berian, bale? Bueno, bikote, kokoak.eus. Zer da zehazki kokoak? Kokoak gure proiektu komune da. Bai? Web horri bat daukagu, kokoak.eus izenekoa, eta bertan gure abenturak, ilustrazioak, bideoak, bideojokoak eta dana bertan dauz eskuragarri mundu guztientzako eta doain eta euskeraz. Bikain, doain da euskeraz, garrantzitsua, puntu beharra. Bueno, eta kontatu, ze topatuko dugu bertan? Ezazki, esan dezue bai ilustrazioak, igerik eta historik topatuko ditugu, baina nola bateratu zate, zer da zehazki topatuko duguna? Claro, zuk esan duzu dela, zer dagon, baina berez da nik uste dut Iskander eta Bion bizitza proiektu bat moduko bat. Ez? Osa, gure irudimena eta guk egin nahi duguna eta bizi nahi duguna, eta batez be, Euskal Herriko aurrei batez be, erakutsi nahi diegun gauzak ipintzen dugun lekua. Ez? Lako erakusleio moduko bat, gure esperimentuena edo... Zer denbora zoazteia honekin martxan? 6 urte, 2018, bai. 2018, tikan, 6 bat urte ja. Orduan, ja, proiektu desente indakoak izango zate. Hor ikusiet desente gauze karritu zuela. Ezakik horiek bertan topatuko ditugun, hoi ialaiz. Bai. Bai, bukara. Bai. Hola bukatzea alditu ja, igerik eta saio, horiek ora bukatuko ditu, baina bularrekin atope, ezta? 10 ordu ugerin ostean, azkenean hori duten zara, ja, ezin mogidu. Zimarroia bezala teako aizuretatik, ezta? Zimarroia bezala. Min eta babe handitute, gatxana. Baina hori da, azken, margo piratena edo orain Iskanderren igeriketakoa da, apur bat, gu hasi ginen, marrazki batzuekin, kokoak pertsonaiak sortzen eta orain azken 2 urteetan edo, bihurtu da hori, margo piratak egitasmoa. Baina berez da, marrazki pilo bat dauzen toki bat. Claro, ose, azkenan... Guk ulertzeko zazki, barruan sartuko eta zer da, komiki topatuko ditugu, o ilustrazioak, bai, baina ez dakit posterrak ikusteko, o komik ikusteko ez dakit zer topatuko deun zehazki. Ia, da, purtsu bat danetarik dago. Baina topatuko direna da, ara sartzen danak topatuko duzena da marrazki pila bat. Baina ez zehazki komiki bat edo zehazki gauza bat. Baizik eta bideo pila bat, marrazki pila bat, eskulanak eta egiteko pausu pilo bat. Eskulanak egiteko gero bajatuten dozu solan PDF bat txupe bai eta umean margotzeko. Eskulan hori oso zuk sortzeko. Osa, guk emoten dugu bidea, sortzen dugu materiala norberak jeitsi eta gauzak egiteko. Bebai dagoz web jokoak. Bai, kokoiokoa eta mai eur. Kokoiokoa eta mai eur. Liburu bat ere badau. Kokoak egitasmoko liburua, eta horren inguruko goraberak, eta margo piratak. Margo piraten atala, eta mugimukiak ere bai. Ez que danetari dau. Danetari dau. Mugimukiak direz euskarazko stikerrak, horrek ipinten dituzuena sare sozialetan, WhatsAppean edo, eta kristorango jartzen aukin dau. Bai. Esan ez biatu naben, da 104 milioi visualizazio deko. Benetan? Eta erabiltzen direz pilo. 104 milioi, esan dek? Bai. Ikusi, ez erabilea, ikusi. Gero, jeitsi beste datu batzuk esaten dira, baina igual bat bada zorionak, eta adibidez zorionak, jeitsi dela, ez dakizen bat 1000 aldiz, egunon beste ez dakizen bat. Bai, erabiltzen dabil, da jende pila bat dabile. Zaskenan, ez eguen euskarazko stikerrak eta sortu genituen eta badabiz. Bai, azkenean guri egiten duzkoena da proposamenak moduan. Nik ilustratzaile moduan egiten ditut aurrekin saioak, da saio horretan igual ikusita aurrek ze galdera dauzkaten edo ze kezka edo zer jakin nahi duten, horrela sortu genuen. Nik uste dut kokoak.eus egin genuenan behori izan zen, ez? Aurren betiko ilustrazioaren gintzaren inguruko galdera horiek erantzuteko edo. Bai, betiko galderak. Asko erratzen zara? Zirriborroak egite dituzu, beti uste dute dena lehengoan ateratzen daizula. Eta ez, azaldu ez, askotan erratzen garela, eta zirriborroak, eta esan genuen, hori dena erakutsiko dugu bideo bidez. Eurek ikusteko errealitatea zein dan. Nik guen izan dezula, aurrenengoan ateratzen zaigun gauzako ez, ni hori gogatzen naiz, izekokin zukaldia nionian, da igual, iristezian praktikazeko jendia, ez da, zukaldea lanea, eta gu probak egiten, ez da? Gaur pastela bingo deu, eta flan hau era honta, eta gaizki ateratzen da berriro, eta
hola, behitzezuen, como, que paquetes, no? Entonces, joder, guze uste, zu platera que bai aurrengoan asmatze deula eta aurrengoan dan aurreteta, ez, azkenien gauza mordo bat inberdia bizitza hontan, ez da? Gauza asko inberdia, bi ondo ateatzeko, ez da? Jo, hori bitu nik, guri, ke paketez baino begiratzen duzue, aurrak gelditzen dira holan begiratu, esaten dute, gure modukoa da. Eta nik esaten dut, karo, berdina gara, nik esaten dira, zuzen bat elefante marraztu dituzu. Eta esaten dira, nik 2000, horregaitik ateratzen zaik. Hori ez dut Bai, hala izatea. Nire, horrek igeriten ikasiko zuen, baina asko igerin dulako, ez da? Igeri gutxi da etzen nolako buelta luzekingo, ez da? Entrenatu bada, egunero, hotxabe entrena, sartu horre neguan neopreno barik eta jota fuego. Ze bestela horre iparreko kanalean esara sartuten baino jatxi eta betorreko batzuekaz. Dudi gabe. Bueno, eta hoi gutxi balit, guain dela gutxi esan dizuen bezala ere, liburu batea ez ez da? Bai, lehengo liburua, kokoen lehengo liburua, izan da. Eta, ez dakit oso posik. Ordua esan, ze ganera guk ohitura daukagu beti Durangoko azokan aurkezpenak egiteko. Eta beti aurkeztu ditugu hor, koko joko, amai joko guztiak eta egin ditugun egitasmo guztiak beti aurkeztu ditugu hor, baina beti oinarritzen zen web horrian. Osa, beti izan eduki digitala. Orduan, karo, jartzen ginen jende aurrean, egiten genuen aurkezpena, eta esaten ziguten, baina ez daukazue libururik, ez daukazue fizikoki zerbait, ez? Orduan, aurten firmatu ingozu, ez da aurten sinatzen ibiliko zeate, ze onda. Aurten bai. Hain bada, sozial fizikoa, ez da digitala. Dana digitala okin dugu. Dana izan da holan, gainera hitz egiten nuen, irudimenari buruz eta dena digitala. Eta orduan, aurten ja esango dugu, bitu, sozial fizikoa. Liburua existitzen da. Zer topatuko du liburu hortan? Kokoen inguruko aventura bat. Kokoen inguru. Jo, kokoa zehazki zerra, gure kokoa burua, o kokoa zerra, zoitzeko kokoak edo zer dia kokoak zehazki? Horrek bai, baina guretzako kokoak txikitan behintzat, nik horatzen dut, amamakin egon data, sagar baten edo patata baten edo lako barazkietan agertzen zirenean zulotxuak eta hor izakitxuak egoten zirenean biziten, beti izaten zuten. Hori ez jan, horrek kokoa deko, edo hori, eta guretzako kokoak dira horrek. Zulotxoak egin eta horrateatzen dian historia horiek, ez da? Osea, bitxituak, ez da? Bai, bitxituak hori da. Eta gureak daukaten berezitasuna da, guk aurkitu ditugunak, ez dira gureak, kokoak horretik dabiz. Guk ezagutu ditugun koko hauek daukaten berezitasuna da, marrazkietan egiten dituztela zuloak. Eta marrazkietan sartzen direla. Iskander, honea bota, betu, hemen jarriko ja gurina, eta zu tipula ja honea bota, tipulina, kasu hontan, barroa, jarriko dugu osatzen, eta ze harrapatzen du koko horiek zean, ilustrazioetan edo liburuan? Zelan eginda dagon, trukua. Trukuak harrapatzen ditu? Trikimaiua, kakomakoa, kokoena. Da, liburuetan sartzen direla eta ikusten dutela nola egin ditugun marrazkiak. Hori ikusi nahi dute. Ikasteko alegia. Bai, ez daukagu oso argi zertarako egiten duten, Irudimena, bai, hori behiratzen da bizi, irudimena, aventura... Bai, ez dira dozein marrazkitara sartzen, horre marrazkiak egiten direnak zenbakiak jarraituta, edo mandalak eta ez ezkia gustatzen, Ez, apurtxu bet... Marrazki zoroak eta... Piratak. Bai. Apurtxu bet pirata direz. Holan, txartu urtetzen diren marrazkiak, eta guk bastarrera botatzen dugu zenak zaramara, eta horrek, zikinonak. Guretzako txartu urten ja, eta ez da ondo. Horre gustatzen jakia. Bueno, bikote, bago atxirrek itxarra gaurraka, Betu, nik arratia, garbitu, hemen txukun, zuri, azali gabe, tripi gabe, eskata gabe, gio hemen lagako dugu, salda bat iteko eharra genero dakau hemen, eta, zueke, tipulak listo, eta... Muskuluk ere bai, ez da? Lau gehatu zaizkigu, ezin joan egoaz. Hoi guantxe, erreportaia ikusten duen bitartian, txukunduko ditugu lagoiek. Eta zehazki jungo gea, usurbiliaino, eta ikusiko zuen behartan dago az nutriziokoa, eta aholku eharrak emango izkigu, entrenamentu eta gero, fuerte jartzeko. Guazen ikastea. Eguerdi Joseba, Andoni naiz, azta nutriziotikan. Gaurkoan, entrenamentu baten ostean, berreskuratzeko jan behar ditugun elikagai desberdinei buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, jakin behar duguna da, entrenamentu batean zer gertatzen den. Entrenamentu batean, batik bat bi gauza gertatzen dira. Bat, energia gastu bat, eta bestaletikan zuntz hausturak. Orduan, zer egin behar dugu? Mantenugai desberdina ditugu eta bakoitzak bere funtzioa du. Hau da, karbohidratoak guri funtzio energetiko bezala funtzionatzen digute
eta proteinak funtzio estrukturala dute. Zesan edo funtzio estrukturalak? Puskatzen den materia edo gorputzen dugun materia desberdinak sortzeko gai direla. Karbohidrato atletikan, jakin berdeguz lehen da bizi ze karbohidratu ditugun. Ogila, tortak, arroz tortak edo arto tortak ditugu, oloa edo arroz puztua edo eztia, bai, bilatu berdeguna da karbohidratoak alik eta sinpleenak izaten bere absortzio maila azkarragoa izan dadin. Baina hauek emango digutena da guri gastatu dugun energia berreskuratzea. Eta bestalde, proteinara behar dugu. Esan dudan bezala, honek puskatu ditugun zuntzak, muskulako zuntzauek, konpontzen laguntzen baitute. Zein dira proteina iturri desberdinak? Alde batetik agarrauta ditugu, indi oliar bularkia, atuna, edo oliasko aldu izan, edo zein proteina mota aldu izan. Proteina eta karbohidratoz aparte, gogoratu behar dugu, entrenatzen dugun momentuan izerditu egiten dugula, eta horregatik ere oso garrantzitsua da likido formako elikagai desberdinak sartzea. Batez ere galdu dugun ur hori ere rekuperatu eta hidratazio maila ere igo alda den. Horregatik, zumoa, alde batetikan, karbohidratoak edo azukrea duenez lagunduko liguke energia berreskuratzen, baina baita ere hidratatzen. Eta bestalde, beti hitz egiten dugun edo askotan entzuten den proteina batido horiek, ulertu behar duguna proteina hautzak, hemen alde batetik, esneetik lortzen den proteina daila. Zer egiten da? Esneari ura kaintzen zaio, grasa kaintzen zaio, eta orduan lortzen duguna da, hautz moduan esne horrek duen proteina. Orduan, batido horretan duguna, da lehendabizi proteina kantitate bat, gero ura edo kasu honetan edari vegetal moduan arroz edaria jarri dugu, arrozak karbohidratoak ematen dizkigulako, orduan hau dena dugula, batido bat egin eta esan ditudan mantenugai guztiak edukiko nituzke errekuperadore edo berreskuradore hori egiteko. Orduan, behin aipatu ditugula gauza guztiak, hemen erakotsiko dizkizutena da, ze elikagai desberdin alditugun egin entrenamentu ostean jateko. Alde batetik, ogiarekin batera, indiolarra bularkiarekin, atunarekin, atuna piperrekin jartzen dugula, edo tortilla moduko bat egin, arrautze gozi batzuk jan, baino beti gogoratu proteina beti karbohidratoekin batera jan beharko genukela. Beste aukera bezala, hemen jogur base bat dugu, saiatu jogurra erosten dugunean proteina kantitate altuko jogurren bat erosten, eta honekin batera arandanoa ditugu, bai azukre aldetik lagunduko dikugutenak, baina baita ere antioksidante bezala, arroz puztua, oloa eta frutu lor batzu ditugu. Honi ere alko genioke fruta bat edo beste gehitu, edo lehen aipatutako elikagaiekin ere fruta ere alko genioke jan. Eta azkenik esan dudan bezala, likido moduan ditugun elikagaiak kontsumitzea batez ere ur-kantitate hori berreskuratzeko. Segun entrenamentua ze hortan daukagun eta noiz bukatzen dugun, hau beharrezkoa izango da ala ez. Entrenamentua bukatu eta 30 minututik 2 ordu bitarte horretan gure gorputzak mantenugaiak hobeto xurgatzen ditu eta hobeto berreskuratzen dituen beharrak. Entrenamentu bat adibidez, arratsaldeko 8etan bukatuko bagenu, gure errekuperadorea hurrengo tordua izango zen. Kasu honetan, afaria. Bueno, gaurko hau izan da dana, eta espero dut kontatutakoak zerbaitako balio izatea. Gogoratu, aktiboak izan eta entrenamentu ostean ondo elikatu. Hau, Pandoni, eta mila esker, irea holkuen gatikan, zehatikan egia esan kirola indagero errekuperatu inbiarra, ez da? Ba, iso importante. Hori ikerki jakingo dek, ez da? Amaituta ostean, beti hartu baduzu errekuperatzeko zauzer eta jan behar duzu. Ba, egia esan horien, ekin, tapeak esan duen bezala, urrengo 2 ordu horiek klabia diala, zehatikan zure gorputza dago harrapatzeko goguak ez da? Eta gero berandu osartzen bazu, baina errekuperazio hori kostatu iteala. Ba, mila esker eta gehiago nahi duna jakin, badakizu, deitu eta aholku gehiago eskatu. Gurian jarraitu behar dugu. Baitu, hemen nahi geha, potxa egiten dipulina, ez du nahi kolore gehiagi hartzia. Kolore gehiagi hartzen bau, iluntasun hartzen bau,
Gio, hilarren kolore berde hori galdu ingo porieteakoan. Atzeakoan marroian zea. Orduan, ingo deuna da, ja, hilarrak bota honea, hilarrak bota hostian, iepala, botako deu salda, eta egosten utziko deu ja, bale? Gio, ja ingo deu birrindu, eta iragatzi. Botako jo salda pixka, dena ez, gero gehiago berbau, botako jo pixka gehiago. Venga, horrela xe. Hau martxan dakau, eta lana pixka gehiago banatu behar dizuet. Hemen berdeuna da, olarrua moztuta, sentimetro bateko pusketetan horrela, eta hemen otarraizka garbituta. Zene garbitutuko du otarraizkak? Zuk? Bale, behitu, bat garbituko izu. Sekula garbitu aldituzu gordinikan. Normalia jendia egozita jatitu, baina gordinikan gutxitan. Behitu, ingo diguna da, buruak endu, bale? Gio hauek gordin goitugu, miarraiekin batea salda batiteko ezin hobia. Hemen ingo diguna da. Kenduko ditugu azalak, baina bustaneko ez dio kenduko. Bale? Beitu, honeaino. Honeaino. Bale. Eta behin, honeaino kendutak haunian, hemengo barruk eta garbitzeko, eta gero prejitzeko garaian bai, bialdeko la irikitzeko, tximileta bezala gelditzeala, ingo deula da. Hemendik anebaki, eta ireki, eta hemengo hau kenduko izkiozu, eta horrela ja, txukun lagako deu, bale? Eta horrela utziko dituzu, gainontzekoak. Hau hemen, hori hor, eta emango dizut. Batertxo bat, garbilak bertan usteko. Bale? Lana banatu ditugu, eta nik ingoetena da, behitu, arrautza irabiatu, hau zuan dauna kontrolatu, eta galderakin. Daguk erantzun. Bueno, bikote, kontatu pixkat, ilustrazio asko dia zure trabesietan oinarrituak, ezta? Bai. Hor daukagu horra tal bat Margo Pirata deiturikoa, Bai. eta Margo Pirata kontatzen daurie gure zazpitxasotako abenturak. Zazpitxasotan indituk ja, trabesiak, abenturak. Egin ez gure bai. Gure bai, Asmoa, bale, asmoa. nahi bai, baina guain dik ez. Asma hori da. Bale, eta nola dia trabesia horiek? Kontatu pixkat, leheno esan dizut haundilena indezuna, irla bat iguelta manda indezula, ez da? 70 kilometro esan diztu Bai, 78. ez da? Nola esaten dira trabesiari? Nola ez hainbeste energia hor itxasoa eta hotzea eta hainbeste geriteko? Ba, horrek iten dozuna normalan direz, joan basa itxasontxi batega salboan, kapitaina, obserberra, dala epaia esaten dutxuna bermatzen dagoena dana indosuna egoki, eta eider joaten da joateko moten. Orduan, epailia eta txapelketak dira, edo rekord Guinnessen apuntatzeko eraman berda epailia, o... Erronkat direz, azkenean da, ez da txapelketa, joaten da igerilari bakotxa, txalupa bategaz, banakakoak izaten direz, azkenean adibidez iaz egin dauen Ingalaterratik Frantxire. Eta hori deitzen da... Handakon izpina hortaino? Bai, kale inguru hori da Mantxako kanala, eta Mantxako kanala igerik eta munduan da, berezta igotea modu. Baina horrek 70 kilometro baino gutxiok ikoitu, ez da zema dazkagarek? Horrek zuzen joan da, 32 direz, bota ginen, joan ginen ara, beti zauz, eguraldiaren menpe, eta bota ginen epez kanpo, korrontea bebai, bota ginen korronte bizietan, eta urten jakuzan korronteen gatik 57 kilometro. 57, osea, ia bikoitza. Bai, eta... Eta hori ze korrontea kontra neukan, o... Etxeruten ondo kalkulatu, marea gehiagi osan, ose gertatu zan, Horre eguraldia ona zan, itxaso aldetik eta izegitzi zegoen, baina zegoena zan korronte handia, 6,9 metroko korronteak. Orduan eroan iten doztan iparraldera eta gero hegoaldera, orden deriba iten doztan. Ni zuzen iten dauen uger, baina albo batera eta bestera eramaten zidan. Orduan junitzen esek egiten nila, ez da? Bai, beti iten dozu ese bat, baina... Ese erraldo igual bezala, ez da? Ba, edo nintzi. Zema den bat arratu zen horite? 11 ordu. 11 ordu? 11 ordu. Batxisa, 11 ordu niri parrandan ekosta bite zaiteko. 11 ordu igeri, itxasuan gaina hor, hotza da ura, ez da? Bai, hor 17 gradu ingurutan egon zen, neopreno barik, eta, bai, oso ganera gabaz urten nintzen. 17 baina uda izango zen orduan, ez da? Bai, abuztuen. Abuztuan, bale. Eta 17 freskoek, Bai, 17 neopreno barik egoteko oso fresko. Eta urten ginen gabaz, ze hor marea baju dauenean, itxasontxeak dauz arean.
daukiolan alboan 2 palu, eta goten direz hor ebatuta ezin direz urten. Edo urten mazera, marea dauenean goian, eta urten gien goizeko ordu batetan. Haueko ordu batetan, sartu area. Eta hor, arrainak, itxasua, marmokak, bestia, ze nola kudeatzen deko idana? Hasi hor gau horretan zegoen iargi, Blue Moon edo iargi urdina, kristolango iargia zegoen, eta emoten da baputxu bet respetoa. Sorte aukin daben, marmokak eguerdien agertu zirela. Eta hor ja, saiestuan izan dituen, baina... Baina, asko ikuste ditukan, marmoka tartetik handa, eta geho zean, marrazuak eta beste, eta marrai mordoa, topatuko zuen bidean, ez da? Eta izurdeak, fokak, fokak, danetari dago. Eta adibidez, Irlandan, aurtengotan, dauze lehoiburu marmoka munduko handienak. Kiston katxarroa, horiek, ez da? Beldurra, eta hor, arrazi gabe, geldetuko aizos momentu batzutan, ez da? Azpien zeuden, orden honek pasedu da danetik, igual ikusten naben baten bat, haumaie baino handia bat, haulango garro luzeakaz, eta zaten naben, eskerrak azpien dauzela. Baten bat egon zangoen ganean. Ez txek behiratzen nian hola bildurtzen edo, honek iten dau, bildurtu honeko yuka, marmokak dau! Izurdeak, hori izan zan. Eider zubeakin jutezea? Ni ondoko barkuan. Ondoko barkuan? Nik ematen dio jaten. Jaten, karo, ez da horren beste ordutan, jan, edan, egin beharrakin, danetik, egin beharko ez da? Dana. Eta dana uretan? Dana uretan. Ezin duzu da gainera ikutu barkoa? Ikutu barkoa ez etako bezitxasantzia. Karo, bestela ez du balio proba, ez da? Karo, epaia horretako dau. Epaia dau ikusteko dana zuzen egiten dozula, eta jatekoa, eta dana, eta izearen abiadura, temperatura, uraren temperatura, dana neurtzen. Eta jan zeite, gantxo freskua hola, zarrapauta. Gantxo freskua. Imauzura arrau. Ezkenean, horra adibidez, Mantxago kanalean, gana horretan saria mondostien marea bizienagatik, egitagatik kruzea. Ipini bat nintzen lepos, hankak emoten, eiderrek hor dan egiten dugu darien. Zezkenan mastiketan badozu, mamututen badozu, galtzen dozu denbora. Da bote egiten doztan, kordel bategaz, ebatu, lepos ipini, hola narien, eta venga, korronteak erongo txu. Ez que korrontea zen, 2 kilometro zuzen niteko, holan. Albo batera, eta herri bat, beste herri bat, eta eider, zer da hau, albos noa. Eta horreztek egiten adibidez, ziklistak eta egiten duen bezala, eatea jute izenean pixka kotxian heldu eta pixka aurrak egiteko, kordel horiko horro garri, egon ostean nire bete horri itxaroten urteteko da juezagaz, esan, dana garbi. Ia azkenen momentu esango txu, ez dutxu balio, ze ikutu dozu, naukima dozu kontu, ze batxutan olatu egaz, itxasontxa datorzu gana, eta... Berak kontra eramateik eta hor kontu zibili ezin dozu kutu, horrekin badozu kontu. Eta motorrakin eta kontu zibili bida. Eta zuzen muzera matezu hor bidea horietan, zen mareatu izan edo ondo ibiltzen zea, edo... A ber, ni txikitatik ibilina aspiraguan eta itxasoan eta orduan ohitura asko daukat. Horre lagundu izu orduan. Eta pilo bat. Baina egia da, pasadan urtean, lehengoz bizitzan, zora hoiatu nintzela itxasontzi baten. Ibizati Formentera irabain zeuen, irabazin zeuen ganera, eta hor zora biatu nintzen lehengoz. Eta pasadan urtean, Ingalaterrakoa egiten bebai, zora biatu nintzen. Baina bardin da. Aurrera. Zora biatu eta aurrera. Eskander hor bali bada nik aguantatu berdet, eta eta urten ja hartu eta zelan da, zora biarako... Biodramina edo? Bai, eta ondo. Eta ondo. Aurten egin izin da txolopote bat egon da hor. Barkoa esan albo batera eta bestera, 2 metroko latuak, aisekaz, jausten ziren platerra bebai barkua barrutik. Eta esan dezu Ibizatik Formentera ere bai, eta irabazi zula. Hori bai izan txapelketa bat? Hori bai txapelketa zan. Urtuten ginen Santa Eularia, Santa Eularia daue Ibiza kapitalen ganetik, eta altzen ginen Espuyolzera, 30 kilometro. Eta hor zegoen hori izan txapelketa, saria gazeta danagaz,
eta jende internazionala joaten da, eta hor pase izan da zen, itxasoa oso sakarri ipin izala, eta itxaso sakarra dauenean Iaiz kapitaina. bestak itzuaren pot, eta ez dauen espero, baina... Claro, kanta hori Ni badakat itxasoan lagun bat, entrenatuta. ibiltzen dana olako okiten, Jaime Caballero. Zauten dezue? Bai, Jaime bai. mundu guztiak Jaime, ezagutzen da. bai. Zeune, bai. Akizu arginan eta gozaltzea tortze da, eta bere histori kontatzen, eta bere Oba, badeko travesiak, ze, eta artista badeko, hultza hori. bai. Oire, Bilbon atea zan Igeri eta Donostia etorri zan, Bai, Artista hultza. Jaime da referente bat, Bai, ez da? Euskal Herri mailan eta mundu Eta mailan, mundu bai. mailan, ez da? Behare Bai. olako trabesia eta estretxuak eta bestiak eta inditu mordoat. Behin nintzun bat, ez dakit, leko baten kiston hotzaitezunare, bai, ez dakit esan. Lago Ness. Lago Ness, ez dakit. Lago Ness, behin, sabe. Zanio, egun baten hor gehatuko izau, kongelautan, katxizla. Bai, hori Eta da. gaina beti iten du elantzako, Bai, eta beti laguntzen, laguntzeko, da... bai. Egia da, baiko, izugarrizko Bai, meritoa. bai. Ondo. Jaime referente. Goraintzik hemen Jaimeri, hemen digan ere bai. Bueno, lagunak, hemen txezen, ondo goaz, ezta? Bai. Hau garbituta, hoi moztuta, hau hemen reboxatzeko prest, eta hemen ikusi. Egozi deu pixkal, baina hola berdian ere deu mantendu, guain birrinduko deu ondo, baina bitarten jungo gea beste reporte bat ikustea, ados? Ba, zehazki jungo gea, Aiorana, Aizarnaraino, eta ikusiko zue, beak erakutsiko gue, oleatuak iten. Hori ere ondo jungo zaizu, ikusiko zue, olio batzuk, masajek emateko bat abestiai, Bai, bai. Oazen ikastea. Kaixo eguerdion berriz ere, Aiora naiz, eta gaurkoan Aizarnara etorri gean, ere herrira, eta oleato bat prestatzen ikasiko dugu. Sendabelarrak oliotan mazeratzen ditugunean, hor lortzen dugun propiedade desberdina ditun olio horri oleatoa deitzen zaio. Eta gero hori erabili dezakegu, behin denbora bat pasa ondoren mazerazioa egiten, azalean erabili dezakegu aplikazio zuzenean. Gaur egingo dugun oleatoa, Iperikoa, San Juan Belarra edo Santio Belarrarekin egingo dugu. Benetan printzipio aktibotan oso aberatsa delako, eta kasu honetan zirkulazioa aktibatzeko erabiliko dugu gehien bat. Oleato desberdinak egin ditzakegu, eman nahi diogun erabileraren arabera, eta hemen aurkitzen ditugun bezala, askotan Iperikoa edo San Juan Belarra milorriaren ondoan egoten da, eta biak ere interesgarriak dira oleatoak egiteko. Eta beste hainbat sendabelarrekin ere, oleatoa izango litzake metodo erresa eta egokia. Sendabelarrak biltzerako garaian garrantzitsua da aurreko egunean euririk egin ez izana, belarroi lehor biltzeko, eta batez ere goizeko intza, lehortuta dagoela baita ere ikusi behar dugu bildu horretik. Beraz, hau, oraintxe bertan bildu izango genuke, eta ondoren lehortzera eraman oleatoa egin alizateko. Sendabelarrak biltzeako garaian beti alik eta denbora motxena saiatuko gea egiten, moztu eta etxera eramaten dugun tarte hori alik eta motzena izan dadin, eta beti otarra baten izango da egokiena. Beraz, holaxe banaka joango gainateke biltzen, eta hauek lehortzeko modu egokiena izango litzateke zintzilik jartzea. Eta Iperikoaren kasuan loreak erabiliko ditugu. Beraz, behin lehortuta daudenean, moztu eta erabilia izango ditugu. Bueno, ikusi dugun nola bildu ditzakegun landare freskoak, orain etxera joango gara eta bertan landare lehorrekin oleatoa egingo dugu. Lanak aurreratuta ditugu hemen daukagu lehortutako Iperiko lorea. Lehortzeko, klimaren arabera izaten da normalean, baina, astebete baten edo lehortu dira. Lore lehor hauek, ontzi batean sartuko ditugu, kristalesko ontzi batean, erdiraino beteko dugu ontzia, eta gero goraino olibarekin beteko dugu. Gaur egingo dugun oleatoa, gehien bat zirkulazioa aktibatzeko erabiliko dugu, baina Iperikoak propiedade ugari ditu eta erredurentzat, zaurientzat, anturentzat erabiltzen da baita ere. Gutxienez 21 egun eta gehienez 40 egunean eguzki eta ilargitan izango dugu ontzi hori, printzipio aktibo guztiak oliotan gera daitezen. Gogoratu behar gara hori bai, 2 egunetik behin ontzia mugitzeaz, ze bestela landare batzuk gainean gelditu daitezke eta gero oksidazio prozesuak hasten dira. Kontutan hartu beharko dugu, Iperikoa erabili ondoren eguzkitan ez garela zuzenean jarriko. Ze bestela orbantxoak atera daitezke, beraz. Normalean, masaje bat ematen da hanketan, gauez eta gero egunez bere horretan utzi.
Hemen dut, beste oleatua aurretikan eginda neukana. Kolorea desberdina daukatela ikus dezakegu, gaur egindakoa horiskagoa izango du, olioaren kolorea, eta aurretik egindakoa mazeratuta dagoena kolore gorriska bat badauka, ze iperikoloreak pigmentua ditu. Batzuetan kolore gorriagoa hartzen du, hori olioaren intentsidadearen arabera izaten da. Ja, mazeratuta daukagun oleatoa hartuko dugu, eta filtratu egingo dugu. Olioarekin bakarrik gelditzeko, eta ia gero ontziratu egingo dugu, ondoen moldatu dezakegun ontzi batean erabili ahal izateko. Gaurkoan iperikoari buruz aritu gea, baina, baditugu beste oleato mota batzuk ere, ja aurrez eginda, hemen mantzanillaren oleatoa, kamamilarena, milorriarena eta izpilikoarena. Sendabelar desberdinakin egin ditzakegu, baina baita olio desberdinekin ere. Hau adibidez mantzanilanena almendra olioarekin dago eginda, eta beste biak oliba olioarekin, baina hori bakoitzari ondoen datorkeon olioa erabilia izango genuke mazerazio mota hauek egiteko. Guztiak ere egokiak dira erredurentzat, zaurientzat, gehien bat mota horretako arazoen aurren erabiliko ditugu. Gaurko lanak amaitu ditugu, ikusi dezue oleato bat egitea zein errezadan. Iperiko oleatoa bezalaxe, beste sendabelarrekin ere egin ditzakezue, beraz, animatu eta probatu zeuek ere. Agur! Mila esker, aiora, eta egia zan ikasi deu, ezta? Beste olio berezi bat iten, lasai ibitzeko, eta egia zan, gauza sanuak gorputza ematia ez da bezerrobik, ezta? Mila esker, eta jarraitu guri aholkuk eta olako gauza gehiak usten. Eta gu gurian jarraituko dugu zukaldatzen. Hemen txin behar deuna, betu, birrindu dugu hemen krematxua, berzu bertan pasa eta iragatzi, bale? Eta zu lagunduko jazu olio perexil bat iten, bale? Olio perexil egiteko, 3 osagai behar ditugu. Perexila, ingozuna da, ostotxok bakarrik hartu, bertan sartu, morteron, eta ondo txikitu. Botako jozu, olio virgina pixkanaka, alza asko, eta gatza lorillare bai, bale? Eta honekin, ingozuna da pastatxo bat, olioakin, geho plateran gainetik botatzeko, bale? Nikin biharretena da hau, irina arrautzetik pasata prejitu, eta min gainai jarraitu behar dugu ematen. Kontatu ezuen bezala, kontatu ezu, nindituzun trabesia guztiak, azkenengo trabesian ze gertatu zan? Nola juntzan azkenengo trabesia? Azkenengo trabesia... Itxoin, nik galdera badeko teskipinu. Bota, galdetu. Eskenik dana, botaten dut. Hau zer da, purka Venga, nila ondo gaitu duan, bale? Eta, baina honekin inberdotzatzeko. Horri da zapaltzeko eta dana ondo aprobetxatzeko. Eta hemen, hau dena ondo aprobetxatzeko gai, mingaina bat emango izu, eta nazu hau harrapatu eta horrea bota dena, bale? Hau, iten deuna da, nola borobilan, aspin sartu, eta horren kontrain, horrela, bai. Oso ondo harrapatzeu. Iskander, izan nuan abuztuan, ez da? Bai, Nundi noa ebilizinan, a ber? Egon ginen ordo nagadin, Ipar Irlandan, eta ideia esan gurutxatxea Ipar Irlandatik Eskozia arte. Iparreko kanala, munduko itxas zerronkarik gatzen esaten dutena, eta egon ginen hilabete itxaroten egun egokira. Ope, oire gorra izango, ez da? Neon, zain, zinda eguna noiz etorriko ban, ez da? Nik esango neuke gogorrena hori dala. Bai, ez da? Hanera antzauz, ikusten zen igual eguraldia Irlandako zonan ona, baina gero Eskozian dauela 52 kilometrora zuzen, ekaitza. Eta ezin zenun ulertu. Eta egunero bardin. Eta nola kudeatzen dezu hori, oseiten dezu azkenian, nola... Olio askorekin. Bai, Masajito asko orduan, Ze morro, Pazientzia. Bitu, proiektua Margo Piraten, proiektua grabatzea, edukiak Eider Margosten, zer grabatu, hango animaliak, hango ingurua eta hori, asko laguntzen dauz. Bestela, egongo baginen bakarrik itxeuten, itxauten eta entrenetan. Asko luzio izango zan, ez da? Bai. Eta egunero iten genuen entrena, nure 13 gradutan dau. Eta... Buru okupota eukiteana, eta marrasten, eta bideoa grabatzen, eta editatzen da, hori entretenidu eta egoten, eta zeregina eukiteana izan da, nitzako... Hori nola kudeatzen dizu, zuk behi grabatzen diozu, zure ilustrazioetan behi idotezea grabatzen, nola egiten dituzu lanak? Batez ben, ni lurrean, zikuten, bera grabatzen hau. Marrasten dudanean eta oskulanak egiten ditugunean eta izaten dira nire eskuak, agertzen direnak bideotan, eta Iskander izaten da dena grabatzen duena eta editatuta dena. Eta bera igerian dagonean, nik grabatzen dut txalupatik. Alderantziz. Hori izaten da
baina momentu igual bakarra edo izaten da hori. Eta zenek botatzen jo herrita gehiago, zenek, ondo indiazu, hau eski grabatu diazu, hau Gero, alde artistikoa bera, ni alde teknikoa eta alde artistikoa aide. Hau ipini holan, edo grabatu holan, edo toma hau hemendik hartu. Edo nik eraten dut, ai, bitu, zelako txoritsua, zelako kolorea daukar, eta Iskanderrek eider bideo honetak ez dago argirik, argi falta dago. Bueno. Vale. Ikasten gabiz. Bikote zinobia, iten dezu orduan, oso ondo. Ez que helburua ikastea da. Ikastea eta emaitzak erakustea, bai. Eta bideaz disfrutatzea. Eta gero erakustea zer egin dugun, eta polito, horrek lagundu dindozkuz, Egia esan, hilebete itxaroten enazegon inozmez. Eta egun bat egon zan, azkenengo egunean, abuztuen 6an joan ginen, eta abuztuak 31 arte geneukan 2 leio. Eta esan duzun kapitainak, han eguraldi txarra bada, urten berezik itxarra izan dela. Eta egun bat egon zan urteeteko, azkenengo momenten ez ginen urten, eta azkenengo egunean esan zigun, bueno, badibide ondo zegoela, baina urte baino ordu erdi lehena esan dozkun. Berrio kale. Hau txarto dau, erditik atera inbeharko gara. Ja, itxasontzire egoten geundela, esan zigun nik hau dut argi ikusten, Segon ia letxo txarrean. Eta gu baina guk egin nahi dugu, aurrera. Erangon, good morning. Bai. Good morning, Quinton, eta berak. Good morning, no, bad day. Eta ja, bueno, hasi zan ondo, baina hori hasi zain ipinten potente, 2 metroko latuekaz, 40 kilometro orduko haitze boladakaz. Txalupalde batetik bestera, eta... Zein adibidez eukiezun giro txarrena, zein izan da hola trabesia abandonatu takuak egon diare bai, ez da? Azkenengo hori adibidez, ez da? Hau, bai. Beste danak bukatu duzu? Bai. Ondo, bentsat aspertu ez aspertzen, ez da? Ez. Bueno, eta zu ilustratzen, noiztik hasi zinean, nola egiten dituzu ilustrazio hori guztian? Nondikan tortze zaizkizu ideia hori denak? Momentu honetan Iskanderren gandik, eta erronken gandik. Ni hasi nintzen oindala 25 urte, ilustrazio gintzen. 25 urte? Bai. Azto bertan, ez da? Bai, bada denpora, 80 liburutik gora ilustratu ditut. 80? Bai, Euskal Aurre eta Gazte Literaturako 80 liburu eta 3 nik idatzitakoak eta marrastutakoak. Zeintzuk izan die 3 horiek, gabe, konta. Batek ez zeukan testurik, barrukoak ez zeukan testurik. Barrukoa ditzen zen. Bigarrena da, ez dakit marrazten, elkarrekin atera nuen, eta hor ere testu oso gutxi zegoen, ze marrazki ez zeukaten indarra, eta azkena familiarekin atera dudan kokoak, gure txikitsua. Ez, azkenean, eta hor inspirazio edo, kokoak eta guk sortutako unibertso guzti hau. Orduan, inspirazioa beti da gure bizitza eta marrazki gintza. Ze ona. Bai, marrazki gintzaren apologia asko egiten dut lanetan. Eta, bueno, zuen azkenengo liburuan, nun topatuko deu, nun ikusiko deu, salmentan edo, nun dago? Liburu denda guztietan, kokoak, familia argitaletxeekin ateratako kokoak, liburu denda guztietan, eta gero, argita garbi Durangoko azokan aurkezpena, eta han eta hemen ibiliko gara aurkezten. Ikusi azokan erogongo gara, eta nik uste dut hainbat herritan ibiliko gara. Sinatzera joango zara, da? Ja, sinatzera, baita marrazitxoak egitera. Bai. Axota, eman berdezu eguain, sinatzeko. Bueno, hemen txe, ikusezue. Oiarra, listo. Gustatzen zein nahi oiarra zubaxuan, hola. Txurilla gelditzia, arrautza, eta hola. Regitu berret, ia, potxauta bezala iten dut, hola. Lase, konfitatuta. Beitu, hemen daka hori bai. Olarrua, eta hauek ere, zabalik. Inbiar deuna da, plateratu gure errezeta. Bueno, guazen, plateratzea, dana dantzan dakauta. Hartu gete mendikan hause. Vale. Ze politatea zaigun, Krematxua. Bueno, eta Eider, zein dira erabiltzen dituzun teknikak ilustratzeko garaian? Beti gustatu izan zaitazko urmargoekin, akuarelekin ibiltzea. Bada nire teknika kutxuna edo, baina azken erronka honetan eta Margo Piraten proiektuarekin nahi izan dudana izan da kalean, marrastu eta erabiltzen ez nituen argizariak eta ikastolako garaiko margoak eta probatu, eta azken aldian nabil asko esperimentatzen egia zan, temperak, guatxak, kokoak libururako nahaztu ditut pila bat teknika. Pila bat. Eta horrek mantentzeizu bizirikan, ez da, goxatzen, ez da? Bai, eta ikasten eta disfrutatzen egia. Bueno, guain bakotxitik gutxi jarriko dugu. Zeratik bestela beteko zaigu platera gehiagin. Eitu, otarraizka pare bat,
irure bai, ez da? Bale? Olarrua ere. Pare bat puxeta. Bi gutxi iruditzen zait, eta hirugarrena behiz, mila, venga, irure bai. Eta guain bukatzeko historia. Txirla batzuk ere bai, muskulu batzuk. Halaxe, bitu, haundi girigi berri. Txirla ere bai. Hiru bakoitzetik, eta historia bukatzeko. Hemen indekena. Perexil olioa, gauza erra ere bai. Botako jo gainetikan, da listo. Bueno, bikote, Durangon ikusiko zaituztegu orduan, ez da? Hani biliko zeat, Bai. Ba, mila esker, azteko tamen etortzeatik, jarraitu goxatzen, goxatu arazten gainuntzeko bai, eta bakizue, kokoak.eus, hortxe topatuko dituzue. Agur lagunak.